Pasarean zearen ere, Gaming Roomen bezala, urtebet barriz, etorri gera Big Conferencera, kasu honetan laugarren edizioa dala, eta Euskalduna jauregian gaude, kasu honetan, duela bi urte bezala, duela 3 urte bezala, Somorra Estudioko Ibai Espuruarekin, arrastion. Arratsaldeon, mila esker zuen demoragatikan. Zeuri baita be. Duela 3 urte egon zinan barraka gazamen, baina duela bi izan. Baina urtenetan ekarri ezu Guillotin. Hori da. Zertaz datza Guillotin? Guillotin da nere joku kutxuna, eta Guillotinen kontrolatzen dugu borrero bat bururikan gabe, burua moztu diote Guillotina batekin, eta jokuaren helburu izango da bere burua topatzea. Eta bere burua topatzeko bidean, moztuko die burua etxaiei, eta etxaiei buruak lapurtu eta jantzen goitu. Pizkat gore, ez? Piskatxo bat, bai, piskat iluna da eta umore askorekin ere. Orduan da, buru desberdin bakoitzak ematen dizkio botere desberdinak. Adibidez, olio buruarekin, egan piskat egiten durdan salto bikoitza daka. Adibidez, txonimalo buruarekin, beleak botatzen ditu, hori zombi buruarekin hilezkorra da, baina asmoa da, joku osoan buru askoz gehiago egotea, eta egongo dira, harri jasotzaile burua, buru handi burua, trikitilari burua, arrantzale burua, eta egongo direlako buru mordoa egongo dira egia. Euskal folklorean oinarrituta ulertzen dut. Hori da. Beste ezaugarri berezi bat jokuarena da, dagoela girotua unibertso paralelo batean, 20. mendean, Euskal Herria independentea den mundu batean. Eta izango dagoera bat oinarrituta euskal folklore eta pertsonaietan eta horrela. Zatik, zerbait arraroa gertatzen da, ilargia suntzitzen da, eta izakiak eta ateratzen dira beren eskuta lekutatikan, monstruak eta hola, orduan topatuko ditugu bai patxerrementaria, sorginak, gargantua, buru handiak, erraldoiak, mota guztietako izakiak topatuko ditugu, ezagunak direnak, eta batzuk izango dira lagunak, beste batzuk etxaiak, eta hori da, hitzakia pixka bat, euskal folklorea eta euskal herria, Euskal Herritik kanpora pixkat ezaguztarazteko ere bai, nire aldetikan. Baina hori, da Euskal Herri bat arraroa, da apur bat iluna eta umorea nazten duena. Gargantua zan berezik aipatuko neutzuna, askotan ikusten dugulako festetan eta bar. Baina egia aipatu duzula Euskal folkloreko hainbat pertsonaia buru handiak eta bar, baina Euskal mitologia ere sartu nahiko zenuke? Bai, berez nahi dut sartu, tartalo sartu nahi dut, etxai bezala. Hori, patxerrementaria izango da bideojokuko dendaria, Mateo Txistu basuren batean topatuko dugu, eta dazkat beste gauza erabakitzeko. Gero bai ere neko nuke, inauterietako mozorro batzuk sartu, eta festetako, folkloreetako gauzak, zatik berez nahi dut, nolabait, ilargia suntzitzaren ondorioz edo, jendeari burua pixka joaten zaiola ere bai, eta herri guztietan festak egiten hasten dira, orduan da, Euskal 20. mendeko hasierako Euskal Herri fikziozko bat oso folklorikoa eta umoretsua. Noiz hasi zinen bideojokoa garatzen eta zenbat denbora daramazu? Galdera ona, eta zaila erantzuten, zeatikan Guillotin hasi nuen nire lagun Iñaki Bazkezekin eta Gonzalo Sardonekin, berekin jarraitzen duala ere musika egiten, sortu genuen Game Jam batean 2015ean, duela 10 urte. Gertatzen dena da, jokoak eduki ditula hasiera batan talde bezala jarraitu genuen, elkarrekin, gero nik erabaki nuen nire kabuz jokoa jarraitzea, ikasi nuen programatzen joku ideia honekin, gero, ikasten duzunean eginean konturatzen zara, gauzak berregin behar direla, orduan gero ere egonda proiektua denbora mordoa edo urteak geldirikan barrakarekin, eta beste proiektu batzuekin, eta eguneko lanarekin, eta urten izan dut aukera, Game.eu seri esker eta beste gauza batzuei esker, izan dut aukera, eguneko egunean jartzeko proiektu honekin azkenean, eta azken hilabetetan nabil joku hau garatzen eta mugitzen azoka batetik bestera, eta hori, etorri naiz ere Bilbora, gogoanakan Bilbora euskal joku hau ekartzeko, nun hori gaina hori Bilboko gargantua hartzen den,
Nun hobeto. Hori da, tori paregabea iruditzen zait jokoa erakusteko, hori da. Game.eusen laguntzarekin aipatu dezu, hori, bideokoa garatu dezula. Zer da Game.eus? Hori da, Game.eus da inkubategi bat. Oain bertan euskeraz ez da, enuk esango nola esaten den, da inkubadora bat, eta da publikoa da, erdi publikoa da, eta ematen dute aukera, nik izan dut sortea aukeratua izateko, nire proiektua aukeratua izan zen, eta egon nintzen udan hilabete erterdik Gasteizen bizitzen. Bai. Eta unibertsitatera joaten ginen egunero, bertan bideojokoa garatzeko, eta izan genituen irakasle moduan eta mentoriak izan genituen, jende oso profesionalarekin. Eta hortaz gain, eraman gintuzten, doan ere, erabat gastu guztiak ordainduekin, eraman gintuzten Koloniako Gamesconera. Bai. Ez dakienarentzako Gamescon da mundu mailan gelditzen den azoka handienetariko bat. Bai, abuztuan izaten dana. Hori da esperientzia handi bat, bizitu nahi nuen, eta ja txek hori egin dut, eta da izugarria. Nuk pendiente deko tondino. Da izugarria, polita izan zen, ja oso honekagarria ere bai. Gero beraiekin ere joan ginen Bartzelonara. Hor bai, estana jarri ziguten. Nun ze ekitalitan? Bartzelonan leheno egiten zen Indie Dev Day izeneko ekitaldi handi bat, dela Espainia mailan egiten den bideojoku ekitaldi handiena. Eta orain izena du, Barcelona Game Fest izena du. Da ekitaldi bat oso handia, oso ondo antolatuta. Eta ere gomendatzen dut, bideojoku zale bezala edo indie bideojoku zale bezala, bai Bilbora etortzera, Bigera etortzera, edo bestela Bartzelonara joatea ere, egiten da azaroan edo urte bukaran egiten da, batzuetan mugitu egiten da data. Eta bai jende animatuko nuke ikusle bezala edo sortzaile bezala hurbiltzea egia esan. Aipatu dezunaren arabera, azken hilabetetan da dinogun potentzia gehien sartu diozunean jokoari. Kaleratua dago ja da? Ez. Orain ari naiz erakusten, orain ari naiz lantzen bersio berria, eta ari naiz, sortzaile gehienak bezala, ari naiz publisher edo kapital baten bila ari naiz. Orain bertan nik bakarrik nago, agian talde bat sortuko dut, edo agian ez, bakarrikan guztu lan egiten dut ere. Eta hori, nabil jokoa mugitzen azoketatikan alde batetik bestera, eta erakusten argitaletxe desberdinei. Orduan, orain hasi nahi jokua berriro garatzen, eta erakusten. Berez jokua ondo baldin badi joa, 2 urtera aterako litzake edola, baina orain bertan nahi izan ezkero, poluzute zuen wishlistera gehitu, Steamen, eta hemen bertan dakadan prototipoa, jolasteko doan dago itch.io horrian, Zomorro Studio behiratzen mauzuta egertzen da. Demoa deko suskuragarri. Hori da, eta barrakarekin ez bezala, gillotinerekin egin nahi dut, hasieratik eman aukera jende guztiak jolasteko, denen feedbacka jaso, eta horrela alik eta joku txukunena osatzeko denen iritziarekin. Ulertzen dut noski, jokoa, hainbat hizkuntzaten egongo da eskuragarri, eta euskera horietako bat izango dela. Inongo dudarik gabe, orain bertan demo ingeles ez dakat, zatik, itzultzea eta lana asko ez da, baina minutxo bat jarri berko nuke, eta gauzatzuk aldatu berko nituzke. Eta nik berez garrantzia handia ematen diot hizkuntza lokalean eskuragarri egoteari. Hori da, eta nik beti argi izan dut, nire bideojokoak nahi ditu dela itzulita, behintzat, Iberiar Penintsulako hizkuntza minoritariotan. Justo lehentxago naiz honen inguruan hitz egiten eska batekin, katalana den eta gai honen inguruan eta hori. Eta hori, galizieraz, katalanez eta euskeraz, gazteleraz gain, nire ustez bideojokoak egon behar dira. Noski. Eta honen arira duda bat zorra hasten zat. Zergatik deitzen da guillotin ingelesez joko euskeraz pentsatuta badau? Galdera ona. Ere badago, egia esan badago lagun batzuk antolatzen dute guillotin izeneko ekitaldi bat, oso interesgarria. Eta ere, pentsatu non, batzuk esan eta aldatu ezkero, baina ez dakit. Aparte, guillotina berez dator frantsesetikan eta frantsesez eta ingelesez berdin idazten da. Eta orduan erabaki nuen oraingo zerrela ustea. Izena ez da betiko, behin-behinekoa da, agian etorkizun batean aldatu berko nuke hori ere ikusi behar da pixkat merkatuaren arabera eta hola. Oraingoz, guillotin izena du. Eta ja bukatzeko, nahi badezu, sali ezadiozu zere jokoa, ikuslei. Ikusle guztiek konbiendatzen dizuet guillotina probatzera, doakoa duzute bertsioa itxion, wishlista gehitu, eta konbidatzen zaituzte burua galtzera guillotinarekin. Mi esker, Ibai, zere denboragatik. Mi esker zuei. Hurrengo arte. Jo.